zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inpernu zuzedue, zuk txitxarrunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Gabon! Etxian, kalian, taberna zuluan, gure programa ikusten aizate guzti joi. Amenga! Eopa, Euskal Diaspora, Vitor Mario! Ze, lehen guzua? Argentinakua. En fin, bueno, batzuk zubi luzi izango zuen gainea, Ai, barkatu, aztuen gazta mobila matati. Zein je? Biarren atrapanazu. En fin, bueno, barkatuko zue formalidade faltau, baino zubin lan haitiak ba hoxe daka. Jendiak deitu iteula planak itxeko. Hain ere, Josunera, ia programia matxutakun zerbezatxu bat hartzea jungoa zen beraz. Bai, esan? Vale. Zertaz eginen? Suma joa! Bai, bueno, suma joa! Gabon Euskal Herria, Gabon txabalotez. Gaur, arreta paratu. Brasileko edarik famatuna kaipirina dek eta kaipirina bat prepatuko jo. Señor José Ramón, señor Negurtia se mateu sobotei joan kamerosen, zetzean, 300 bateo. 326. Aita, okupatu induela atarilla! A ver, la leche! Naizte, desalojatuko izkina! Heldu parete! Zatoz nirekin makinera. Ez. Enaiz makina horren ondoan ego zure bizile horren gatik. Gatea umeakena utzi pakian. Traje eta korbata ipintzen ditut fin. 00 kaiku, euskaltzain berezia naizen aldetik. 00 kaiku euskaltzain berezia naizen aldetik. Bilaldatzen ari naiz kotxiai, katuarekin. Lertu berria daukate eta Latino! Bieltxoroa. Ondo, pasa aurrera. Ikiatia. Deitu genizunian Reala txapeldun Etxe onta etortzeko Garaia bazendun Aliatu zera eta ospatu dezagun Ongi etorri jazu betirako lagun, ongi etorri jazu, betirako lagun. Uine kuskuluk! Bueno, ia ulertzen nan, entzun. Bilara astelena, portaleko bilera, arratsaldeko 8:00. Ondo. Ta ulertzen ez du nantzat, mañana lunes nos reunimos en el portal a las 8 de la tarde. Bastante ondo. Eukiduko zu bai pasentxixi, amendan jante moruaz. Ba, nik ustoa nao, Beste niun ez presidente izango eta... Ta zein jiba, bizarko temi? Zorrak. Zorrak? Zein da bilba, diru txarto. Ama, kotila. Hore dago nita, janko ikun izenik. Zema diro zor dau ba? Hombre, 2004 urtean, 150 euro. Eta 2005 urtean... Bua, txabal, ni lokalean ijua.
7A bat euskaltzaina, sartzaitez euskaltzain gorenaren bulegora. Eunon jainkoak dizuela. Egunon, euskaltzaindiko Kaiku handia naiz. Hau, Eme Anderea, eta beste hau gure aita, euskaltzain txit gorena. Urte askotarako. Zergatik zauden hemen galdetuko diozu zure buruari, noski. Bai, baina hemen zergatik nagoen esamoldea erabili izan bazenu, agian egokiago... Ikusi eta entzun mesedez. Aita? Lan bikaina egin duzu eta gogoan hartu dugu. Berri hon bat daukagu zuretzat. Kategoria zigoko zaitugu. 7A bat euskaltzain xume izatetik, operazio berezietarako 00 Kaiku euskaltzaina izatera pasako zen. 00 Kaiku euskaltzain berezia? Ezin du sinetxi. Benetan? Kontuak alde batera utzi. Zin egin. Aita? Jartzazu eskua liburu sakratuaren gainean. 00 Kaiku euskaltzain berezia naizen aldetik. 00 Kaiku euskaltzain berezia naizen aldetik. Euskara defenditzeko nire bizitza emango dut. Euskara defenditzeko nire bizitza? Hitz egiteko erabat da. Eta, zein izango da nire eginkizun berria? Lehen aholkuak ematen zenituen, orain euskararekiko egiten diren akatsak zigortu egingo dituzu. Izunak ipini. Akatsak? Zigortu? Baina ni bake gizona naiz. Lasai, horretan pentsatu dugu. Hemen? Hona hemen zure ekipo berria. Laguntzaile bat ere izango duzu. Beko solairuan aurkituko duzu. Eskerrik asko. Ea, bengoz, libratzen garen pelma honetaz. Hori egin da. 00 Kaiku postuan egon zen azken agenteak 2 egun iraun zuen. Baina norti monte zarazu! Gantxot, zure laguntzaile berria, urte askotarako. Goz, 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 goz! Musika nazkagarri honekin, nazkatudanak, guekata honak. Txarangakuak egunero atarin bueltaka azkaula emoteu. Bos. Ataitik garras asko bihatzen deu jendia. Baina erosin egitaltzen jo radioa guekatai. Bos. Paso. No, enbido. Brasilea! Ta ze galdu deman! Oporretako garaia pasaen, Euki. Nien hijoa porreta, Gobernuz kanpoko erakunde batekin hijoa, eta lanea. Jeka batekin alegia. Harik ez. Ez panike. Gobernuz kanpoka beharkoin. Gobernuz barreko nestine baten lan egiten ta. Okik ez. Ez tare. Hemen ebazeo laneago premetia. Ta? Ondo patuko nire behintzat, gobernutik, kanpoatutako hoi. Ama, gu ez goaz diruagatikane. Gu hango umei launtzea goaz. Oain enten itzena. Misiola, hai. Kontu ibili ordun. Meikuei diru gutxita, esker txarra beti. Gaxue hiltze balima, meikuen kulpa. Ta sendatze balima, Santa Teresa eskerrak. Hor dago. Bota. Horregatik esaten zuen gure atxona zanak. Meiku ikusketa igezitego. Ta eskerrak, enuge etxe hau, konsulta triste bat egin da ikusi nahi. 30 eskutik.
Jabe la leche. Oita behatzi, banukun ba. Ustela, netzat. Bueno, espabilatu beharrakate, bestela abioiak fiun, iesin gait. Bueno, familia, txintxo ibili nahi, Adio bai, doktora Catalina! Mus! Mus. Ia, hunda azkenen goen eskamotza. Bi. Pakia. Zema esan zo? Bi! Herria, erabat erotua, jende pila bado kanpoan, ezin da ateare inda. Ze esaten nahi eiz. Hone ez den inora atreitzen sartzen ba. Aita, okupatu induela atarilla. Jabe la leche! Laizte, desalojatuko izkina! Heldu paretik! Ospa! Eman kupidizpe! Abioia galduko dela! Silduai, aldaiteko! Bestia, mautxura itez! Ondo apuntaste aldezu! Bi behintzat bota izkinat! Alere, beste denak, kieto! Hor jarraitzene! Zoze grabia de bordun. Oine, segizto pasatzea, siesta iten ez alie zeutzi berlasai. Herri osua ota ataian. Te, unai hor kanpoan dauden oie zebi hauen jakitea. Akentza burutik, sare putao jainko niztenien. Algea. Ta, zebi ez zuten. Mekola koinaki honea ernetorri eta korreka atea zala esateue. Hemen sendatu gendula uste dute. Ta behaiek ba omendu ez da sendatu. Esaten nahi ez. Bai, etxe hontan milagro egiteia sinistuta daude. Erran abestela dana sustoakin konponduko baliz, gu bai petrikile harrak. Ze susto eta ze petrikillo! Bueno, ta ani baini jo azkar bat, jane bestela bioia, martxen hartu beharkoteta. Ama, torri? Torri? Eskubiko biori tira, eta bidia libre izangoet. Tiro gehiago ez, Bestela bezero galduko txeu. Ze bozera eta ze kristo! Segi! Eta txintxo ibili! Eta emandako guztia han! Esaten nahi ez. Bezeruak? Atarikuak. Banan pasatzeko esan ditet konsulta. 100 euro patzeko prest daude konsultako. Ze konsulta! Zaito jarriko du ba? Ama, hau eskioko ama berginan aparizio bezala da. Gertatzia nahi due, eta gertatu ingoa. Gaine esan ditet aitona petrikilo hona izan zala, eta zure meiku ikasi jazea. Lehen biziko urtia enun bukatuta. Igual du, zioz esan da belar batzuk hartzeko egin du. Oie dakaen fediakin, psikologiko gizonatuko ja. Sendatza ez diala ikustian, hiru eguitazik euskatuko iguen. Lasain osolo! Zue belarrakin ez tala sendatzen esateu nahi! Nik emango jo medizina! Ba, sendatu azkar, Pakita. Eskarek asko, Jose, eskarek asko. Haitxo zu, Eunero, 2 manzanila goizen barauri. Ta geho lau aran eunero. Obe, zoazte bete sendatu, bestela! Bestela datorna azten torri berriz, eta beste 100 euro ekarri. Txoi! Yeeeey! Bastan! Begoña etxinzaz? Kia, hainekane? Ze Begoña? Etxin tintxe moten. Bueno, xanbe, pelukisi gero eta karua hoa da, ezta? Ez den hain eska, astik ez, izane yoga eta pilates, pintura loleo. Basuz, hoxera jubilazio egatu atzune. Ez daun kejatuko. Enterazaz, bixarre etxe barruko batzarra dala. Temi zorrak. Bider, ke pena, ba ezin goñatze, arneiloko balneio, gitxin sokorrito eta bilok.
Ui, udazkeneko ofertan bat? Eba. Zerzotik? Ate joka editun. Ze ate? Ez alde naitzen. Ate joka editun. Bueno, jongo batxun bueltan, Baina... Ai! Aizu, atsegin duzu gure herriko klasiko handiak irakurtzea? Ba, gaurtik aurrera, irakurri ez ezik, ikusi ere egingo dituzu. Noiz, noren, noraino, nondik, euskal deklinabide osoa zure esku. Portzelan asko deklinabide kasu eta markak, euskaltegietako ikaslek banaka-banaka eskuz zuretzat eginak. Ez, gainera ez duzu beste figuratxorik kendu beharko. Deklinabide figuratxoak osagarriak dira beste edozein apaingarrirekin, elkarren ondoan jarri, eta tartean lehenengo hiruren deiek doan jasoko duten A, mugatzailea ezarri ezkero, apaingarri deklinatu zoragarri bat izango duzu. Orain lasai gozatu ahal izango duzu zure kasu gogokoenez. Ablatiboa, genitiboa, ergatiboa, atzizki ederrenak akabera doratuan, motzenetik luzeenera ordenatuak, katik enganaino arte. Zure lagunen inbidia izango zara. Lehenengo fastikuluarekin, tik marka opari. Dekline ezazu zure bizitza. Hala, emutzutu rektoruna. Bueno, gaurre badeu emozioa. Ointxe bertan jakingo deu aurreko asteko mainukortan lehiaketan aurreneko irazlea zein dar. Alkain, barkatu ya, baina nik gauza desangostat. Nik inahotzen piperrip entendidu. Atentzio gutxi jarriko guenta. Familia, ikustaun lehengo asteko mainukortan esaldeia. Latigo mainu. Ekarri zuka jabat kondoiez betea, Andregaiak oraintzeko gua eta... Ondo da, lubrikatua, deposituakin. Deposituakin? Zez hartu nez gasolina ematen nola deskuiduen edo? Kondoia, ze klasetakuak. Retar, tutti frutti, natura... Naturaliteko, niko janda beha... Bale, zene hurri. Bueno, argi esango izut. Kiloterdi onkimetetzekoa nina ezte. Eta norbaitxek erantzun da bala? Erantzungo ez zuten ba. Kantxe jakingo deu, zeinek eman duen, langostino kilua. Ira hola? Atea. Ander Izeta! Ander Izeta buena ganaiz, tamainiko hau izan du. Kiloterdi olki betetzeko adina este. Bejon deiala, Ander! Baina langostino bai gatu zateno, tranquil, aste honetan me badugu, mainun beste berbagora pilo bat. Sartuko bizketxa? Mainu, latio! Traje eta korbata ipintzen ditut fin. Arropa hori genduta etorri nirekin. Oh, please, can you take me a photo? Foto? Ni ezin atein foto igen ez da? Photo, Church Cathedral, Foto naten jata onzun zuen baina, arpide. Ze, berriz jarriko alde, guazpare. Mainu, ze esan dek? Foto naten jata onzun zuen baina, arpide. Ze esan du Gregorio Larrañaga mainukortak? Ze esan du? Bazuen erantzuna jakin naiteu, horretarako daukazue kontestagailu automatikoa. Boatu, 9-4-0 bat, 7-7-5-8 ditu. Edo bestela? Hombre, bestela, emaila, guazeman, kabildua, eitb.com. Importantien hartu atzue, premixu. Sarilla, ira hola? Datorren asteko sarilla, 2 kilo kostilla. Ea kutsi generua, ira hola? Detxu! Zinezkoa zirudien, baina arrazoi duzu. Julian Jantzi, gure aposturi zendoena lanik gabe daukagu. Nola demontre gertatu zaigu hori, Jantzi langabezian. Zeo zer bilatu behar diogu, oraintxe bertan. Paseukeat. Euskito oportan da, ETB kantxan jarriko diago. Hemen gatxerek, astelena pilotalekin, Bai, gaur astelena eta bilar aste hartia. Gaurko partidun beloki eta peñagarika, no? Peñagarikano eta beloki. Rubio, bekaina zitakunei ezbaldimak etxea, Arreta paratu, Josean. Bitalde ditu urdinak eta gorriak. Gorriak eta urdinak. Nork irabaziko du gaurko duelua? Hola, gezkika txik, Julian. Pelota badiru diestela bere lekua.
Ea, nun kolokatzen dugun? Korrespontsal. Joseba Iriondo kolitizia jota omen da. Joseba? Nun dago Joseba? Bagdaden? Julian Jantzi Bagdaden. Oye, que no oigo ni hostia. Joder, ufala! Gabon Euskal Herria, hemen gaude, Bagdaden. Ikusten dezuenez, hemen Sanferminak urrian ospatzen dituzte. Lanbatekoak ikaragarria dira eta kaballer piroteniak eskainiak eta horratzean, zuzenean, Valentziatik ekarria, kaskada ikaragarria ikus dezakezue. Eta orain, Ruth Martinezek txampain botellatxo bat ekarriko digu. Para. Guraldia orkesten? Andoni ezpuru gripea jota dago. Venga ba. Gabon Euskal Herria, Gabon txabalotes. Gaur arreta paratu Araba eta Nafarroa aldean, 1, 2, 3, 4 arrautza prejitu izanen dituguta. Arrautza prejitu? Grazioso dabil gure gehiantzi, Lakoatik toke bat eman digute. Hau serio jartzen ari da. Ba umoretzu badabil gure jantzi berarentzat leku aproposa dauka. ¡Aupa, chavalata! ¡Chema! ¡Pachi! ¡Sí! ¡Hostia, pásenla! ¡Esto no es lo mío, joder! ¡Koseman! Eskerrak, lokala lortu deun, hemen guazemak ikusi leike. Etxian txistia daun bakoitzian, amak txapa sartzeu. Ba, guetxien egatxak akordo jatetzen unian. Ba, guraita da guai. Azten da nian hor kontatzen, nola depuratzitu somorrostroko urantz? Eski flipatu itezu? Gaztio beti puteatuta, tio. Gurezua gainean, gizartia gainean. Itxua gainean. Ba, tio, lo hartu, tio. Tio, diadema jarri zu burur. Sostena, okarreko lekun. Ba, nune honaiz. Jokin, gure klaseko zen eskadauka olako sostena. Ba, nahi ez hau loitez zaite, Tio, baina zu zein dezu? Hau neria da? Nondik atea zu hau? Ez esan, nahi hau jatu. Ba, gure familian, sekulan ez duguakin oso bat Tomas zatik handan beltza. Oso seguru dabil batx zurtoietan. Tio! Ear, animalia, kamaleoia. Peligru egusten dunian, kolorez aldatzek. Ibezela orduan, sanidadeko etortzeanean hor jartzen txuitxuin da. Ba, Rufino, nahiko ju, Anin gaina? Bai, eizeako animalia. Kakalerdo ikusten unian. Barrua. Iseko animalia Jose Ramon, esan jo Jose Ramon, esan jo legurtia zenbat euso botei joan kamerozen, zentzian, irurun bateo. Irurun doita, ze. Baina eskupetekin. Kartutxo sartuta, dan ba. Kameleoia danana. Dual naturalitei. Berunik gabe. Hau jarri izko ere naturalingolik, Jose Ramon, Ni ingo nik, hoxe ingo nuela. Baina eskadora ikatza berreia erosi zio eta etzakadaztik ezertako. Ingo likek, baina ez zaukak potroik eta ez dik ingo. Atxo lezo esan diken, esan mendaka potroiki, ez dakakela potroik. Eona, esile Rufino, aitu jat. Itxorten, potroik etzakatela esaten egala iz? Hoxe beha, ik entzuteko belarri bauzkak, baina desapetxoako potroik, bate. Me cago en Dios. Ekenia motakotia, natua, lusua, biria, rua eta San Pedron barrabiltzonua. Rufino, prepautu alao. Beti prepatu bara txegote, beti prepatu ba, eo zer gauzenako. Xeramo, prestalo. Nahi genian. Platillo bekarra ditu. Ba, bote, ikizkatutuko ba bezala. Txiki, kafekuak. Hau, Xeramon, hasi, nahi genian. Plato! Oiek apunteia hi, buskatuek! Plato! Rufino, horre. Oie, pintatea. Plato! Utxindek! Utxa, hoila! Bani beto, ez denaz matinetela ustea, pa! Hau
Mila Jose Ramon, asmatu, Oye, fenomenoa, Cago en Dios, cabrón, ya, Andrea, Torrevieja, en vacaciones, llegate también sekin, astindu behar dit. Militzaldi. Earkigatxik zaleok, kepentsa gaituzue, astero legez, earkigatxiken. Gaur, urrutiragoaz, Josean, zer dakarkik besoz zuztar hortan? Beitu, Xavier, gar honea hungaitxuk, Brasilea hungaitxik, leku zoragarri ere, gau, Xavier. Bai, izan ere, Josean, aurtengo udaran, Brasilaldean ibili da? Bai, epakik, oporrak izan dizkiruzek eta Brasilaldea hunitxan eta oso ondo pasagin, Xavier. Gor-gorrin da, etorriko izan? Bai. Gerialdia. Bai, dana gortuta, Xavier, dana gortuta. Esan barrazeok, ue leku zoragarri, Xavier. Beste mundu badekua. Bai, urrungo earkigatxiken planta anigiko ju. Zerua existitzek, beraz. Bai, motel. Brasilientzeok. Earki, gainezka daukagu ordenagailua. Bai. Eta zer dugu gaurkorako, Josean? Bai, gar jartzek, azpitiko Josu eta Peko Harriak festa Brasildarrei nahi omen die etxen, eta ber nola hain galdetze ziue, Xavier. Oso egokia da eskaera, izan ere Josean Brasildik etorri berria da, eta jakinaren gainen, emango da? Bai, hortan batzekin nik zein merdan, eta hortan eta beste gauza askotan. Bai, eta eakutsiko izeu, hortako nola hain festa Brasildarra, Xavier. Oso ondo. Eta netzako garrantzitsuna izatek edari, eta edari edek Brasiliko edarik famatuna kaipirina dek, eta gar kaipirina bat prepatuko ju, zuentzako. Beraz, gaur kaipirina zuen ganatuko dugu orantxe bertan. Oiek, Xavier, eta barkatu jak ni naukire jefea earkigatxiken da garre nik... Bai, gaur behintzat, eta bestelare bai, hi nausi. Bueno, asiei limoiek... Zertan hasiko nau? Limoiek paratik juta... Zukua. Bai, zukua intzak, Ederki ba. Eta hortako koktelera beharko ju, koktelera bat. Eta izotzake bai, beharko iskiu, limoia eta azukria. Bueno, eta Brasilialdean ondo, orduan? Bai, Xavier, hango emakumeek eta hango kultura oso diferentea dek, gaina dantzaitea de asko gustatzen zaie, Xavier. Eta egia esan, festa Brasildarra egitearena ondo diritzugu, izan ere hemen arazoa handi badugu, berbenetan eta jendea ez duk mugitzen. Ez mote, Xavier, egi esango pena, mateziak garai baten bedaio eta gure txoko eta jutek itxuanen orduan bai, orduan jendek dantza itezin, baina gaur egunen nik etzekit, taberna zurun sartu eta handa beste gainantzeko gauzek egiten mitzek, gaze jendea eta negitzaiak bate gustatzen, Xavier. Ederki, bueno, hementzekat, ja, bai, botazak zuku pixat honea, Xavier. Hementxe, limoiz zuku, egin berria. Azukre pixka botako zio hau, kutsaraka da bat, eharra, eta izotza, Xavier, bakik, bero itek, eta orduan izotza imardek, eta puska hau. Oitzuk, esko. Puska hau, eta geho bota barrazeok katxasa, ez dakit, katxasa, ez hau zuntzue, katxasadek azukar dekaina dek, destilazio txarraik eta ikarrizko gaztakoa amateik, argibili, eate maldi mazue, argibili. Xista inbergera? Bai, xista, bai, uste maldi maie, xista iken, Xavier. Hango neskek. Bai. Ederki. Eta katxasa, hemen zeo, katxasa, ipioka. Eta zer dek, hemen goardua bezala? Haudek azukar dekaina, Xavier. Egunero hartzen den zerbait, edo... Bai, hango arrantzalek eta egunero hartzeie. Olago txorrota ehar bat bota. Bai. Eta... Gio, imarrazeok, a ber, Xavier, gordezak hau, favorez, nervioso netxoketa. Bai, lasai, Josean. Gauza asko, tortzeza eskiak buru eta. Eta orduan, itxi, eta erain, imarrazeko ni. Aspaldin, erain gabe? Bai, Xavier, besoa nekatzen nahi zaila, dauneko aspaldien dan ere gabe, neik bai, eta... Bai, Brasilen, ez tek asko erain. Ez, neik ez. Eta erain da erain, da jolazeok, Xavier, da jolazeok. Bai, ni beste da. Eta musika garrantzitsua dek festatako, musika pixkat, bai, haituko nuke gustora. Bai, samba adibidez, festa azteko garrantzitsua dek, eta dantzaiken jakin imerdi, Xavier. Ze Brasilen ik dantzaiken ez badimopek, jaidaupek, Hementxe. A ber, betu, hola ike dantza, Xavier. Hola jarziz da. Xavier, zera amate, un pato mareado, emate. Beste egite, motel. Beti, hola ike dantza. Gerrilla, baki. Eta geho, samakin pixkatola festa behotu eta geho forron garai izate, Xavier. Forro izatek, hemen garai baten balsa izate guan bezala, rantxerak, han Brasilen forro da egite dantza. A ber, jarri, zera forro pixka favorez? Forro! Aite dalek, honek, hola utxi, hankatarten sartu, hola. Zego, dat. Difentzia arraziok, ikirino bentzaginin dantza, Xavier. Torri honea. Oidek. Onda ez, Xavier.
Cuenta, Xavier. Maria, Bueno, ez cuenta. Hoidek dominatzea, oi. Bueno, earki Josean, gozatzen ari gatuk. Eta earki etxikzaleok, ona hemen kaipirina hon bat egiteko osagaiak. 2 limoien zukua. Azukre pixkat. Egela edo izotza. Katxasa. Basua. Eta beltzak baino, hoi hemen etziok Jaso gure kontu, Hoi ezin jugu gezein, Xavier. Edarki ba, esaera batekin bukatuko dugu. Eantzak, lasai, kaipirina, eta ez duk izango, potrotako mina. Pero, earki atxikzaleok, izan untxa. Egongo atxik. Ai, kendu paretine dio! Peña, noiz eta behar dugu grupoa? Oli, beroik ez eman, noindik instrumentoik ez deuta. Baina instrumento geosi horretik gauza bat. Netzako bateria. Nik bajua eskatzen dut. Baina altu joko bete. Atril baten gainean jarriko zea. Bueno, nik gitarra, Jimi Hendrix bezala. Nik pianoa jotzet. Gure etxen bado pianoa dekola. Ekarriko ez? Ei, Lola, gu rock talde bat egin nahi deu. Rock? Baina ez había baje bilak. Ni blusa nahi dejo. Eta hori nik zein guet. Zu falta dana kantatu. Gaina zean sesillakin esito total. Aurki ETV baten... Neskestarrin Kontxina Zikinegi. Arraskaizun ondoleku, barrandatik etortez azen bakotxik, zikin keixi baina beste kitozu kartereta. Atxo estarrin Garbine Zepillaga. Aurki ETV baten... Zikinosis. Koş! Bar Lombra. Suso, karabinero garko aldia, o? A ver, Julio, esos carabineros baratos, o sea. Ay, Larus, ¿vas a que ya viscas? Venga, mujer, que los pido por correo llegan antes, caray. Apropos jartzen dizkiate gauzak aurrean, Trotsky, lasen hemen, galtondito zaudeta. Hombre, mira qué suerte, el dúo dinámico. A ver, zer nahi duzue. Suso, gaur bizino bat eukidot. Makina tragaperraza premisio espeziala emoten oztan neri. Ta nere onduan zein, teles zeuan. Depora guztien gauza bera agertzezan. Teles eta makinia. Badakizu zer behar duzu. Hartu teles, hartu aulkia, jarri makinan. Y le frotas la txep. Suso, karabinerok. Amen datoz, karabineru. Zer egiten dutuzuk hemen, maitia, eskola garaian eta behandu, ui amatxo enteratzen baldin bada. Teles, txatos nirekin makinara. Ez, enaiz makina horren onduan egongo zure bizillo horrengatik. Gatea umeakina, utzi pakia. Umia, pero si le estás falando un taburete, telesport. Suso, hau umia da, burua ondila baino umia. Sea poto. Sea puto. Juli, mira lo que me dijo. Este me dijo sea puto. Carristegui, a ver qué quiere decir eso. Sea potu, esan dotzu. Gizki ulertu jatzu, Suso. Y una leche, padre. Yo estaré en el irugarren urratxa, pero yo no soy imbécil. Zirurrik esan duzu, segapoto berdin, imbécil.
mí no me insultes. Rompetechos. Rompetechos. Basu. Cojo. Don Fede, ez da xun zoze, berotzen hasi dizde. Pakia bio, Hau, bai, hasi dala berotzen hau. Teles, zatoz hona, derrepentien. Don Fede, makiniez ambientiramen berotzen. Juli que me llamó cojo, tú lo oíste que me dijo cojo. Cojo, ta. Arranca la lambreta, telesforo. Niba noa hemendik, no zue gehiago ikusiko. Ez da pentsau hemendik aldetxia, Telesforo, zatoz hona derrepentian. Bestela, ez da nire bizinua kumpliduko. Guazen Troski, hemen ez gaituzte ulertzen. Andalde egin por ahí a la calera, a ver quién te va a aguantar a ti. Desde luego, bata besti baino umia guazazea. Xera, pazientzi xiuki berdan. Don Fede zai gustatzen jendearekin gazerretxea, pero es que el telesforo insultaume. Suso, pakiak egin behar dituzue. Makinia premisio motekotan dago, baina teles ez dago hemen. Eta nire ametzian teles beti makina onduan agertzen da. Padre, fágame el favor eta saiozu itxu horri alde egiteko. Teles, pasa barrura derrepentien. Padre, nik ez dizut esango hori. Don Fede, esaiozu zuz hori, enaizela bere tabernara sartuko, lasaia goteko. Eta bestela sakurra botako diodara. Manda potros, que cuadro pa una madre. Don Fede, esaiozu Juleri Marianito bat ateratzeko. Eta berak ez duela kulparik gallego horrekin eskondu izana. Padre, dígala Samalanekora alde egiteko segituan hemendik. Se acabó! Umemoko bi emotezue, umemoko bi. Ez dut zuelo tzaik emoten hola nibiltzi? Zartu barrure. Eskerra jangoikuei, pasa barrura, teles. Bera zida! Gezurteiro! Venga, venga, emon alkarri baki, eta zu. Ei, obazenduke hainbeste jokatu biharrenin, baki predikako bazenduke. Ai, batiko enoku zure fundamentu badauke? Bueno, bai, moizue pakia elkarri. Mira, zatoz hona teles, makina bero-bero da, ota, tira. Ez duzu barrik egingo nire biztagatik. Zuk ondo, zuri ondo egiteko... A ver, Juli, ¿cómo se dice portugués? Ulertu dizu. Lagun. Ba. Bueno, listo, teles, zatoz hona. Don Fede etorri hona, eta zuek ganoria zemon alkarrei baki. Venga, venga. Tira, emoizu elkarri pakia behingoz, aguro. Hola, bai. Venga, neukatako tonde balde, ronda bat. Nire balde, zanizu? Bai. Bueno, bota moztua. Moto mantzana. Bilurberi. Marianito. Bai. Coño, agarra, agarra. Ai, atxa, ondo ari alzea. 2,60 zentimo gehitzu, tateatzen da nahi, 5,60 kendu. Jolin gure begoñita, hoxen arpeian dizizati. Batzarra, atxatu orduko, junestain ba. 2.327.000. Hori ere berak ez ordabena? Oantxe, te ditzenet, zehaitik hainbeste aceite de girasol. Eta zelan ibiltzen da, inaurez nio guztixetan, pintxu boltzan zartzen. Zure bai, enekan, Zein izan zan azkena? Gaztetxeku? Manu! Egoinara, alboku. Tximisti zartuako etxin da ezin jau telebizionetik ikusi. Pasa. Sukaldeko lehiotik sartu eta pasinotik ziarzalaino alitu zait, iakatu nau. Hemen txekiatuko noiz ba, sustua pasata programa bukatu arte. Bueno, gure arteko amistadiagatik. Beste 20 urtean ala izan dain. Bueno, zema da? Lasai, neukin goiat. Lasai, nekin goit. Lasai, neukin goiatela? Venga, bate, favorez, nekin goit. Ez, ni kaso, ni partuko ja. Ez pa, nik partuko. Zai broma egin, ni partuko ja. Izeri joain.
flipat. A ver. Ez da kasoik ez, Kobratu ya. Kobrau! Oh! Kobratu. Kobratu ya. Jarriak kaina bat, eta korratu hau ebiena, neurkia diegarota. Oinak uskulo! Apa, azek. Aldatzen ari naiz kotxiai katuarekin lertu berria daukate eta neumatikoa ondo jarri behar dut katuarekin askoz errezagoa data katuak dauka guztia palanka eta muelia neuretzat katuan salvazio guztia eta kontuz noa konponduz neure kotxia. Kotxe handia edo txikia izan katuarekin dena konpontzea baukat naiz gehiago grasa zikinduko katuarekin jarri kenduta listo katuak dauka guztia palanka eta muelia neuretzat salvazio guztia eta kontuz noa konponduz neure kotxia. Gabon, oia lube! Zenedek eurra? Bania gagelarretik, beste kantate hartzazue. Aio, pelaio! Bueno, horatzeko norbaitek lagunduko aldit, saioa gagurtzen, o? Iraula, iez. Elordi! Lagundu, jendia jo esaten? Nik? Bai? Edarra biarra. Bueno, ze zangot? Ba, beti esaten, ha? Ba, bukatu indala, Ana. Eta torren hastia hemen izango gala. Aio, eta ondo pasa? Ala ba, amatxure! Datorren hastin be, amintxongoa eta bitxartin. Ondo pasa. Ondo inot? Bastante ondo. A ver, hau urrungo azten lehiaketan emateko alperrik aldu, no? Bai, lasai jungo, jukarnizeia eta beste 2 kilo esiko izkiru. Eta honekin zingo joen. Hombre, neso zeian dauku parrilla bat mundiala. Bai, guazemak, venga, guaze! Guazemak! Ez da tuareje montauko. Ez da tuareje montauko. Eitza aldiak.
Donceles. Basua. Azuk. Kakalardo egusita. Tío, que nos vayamos.